Arantza naz, San Francisco kaleko bizilaguna naz, eta aspalditik auzo honetan, bai Antxostegi zen, Matute plazan, San Francisco kalean, hainbat arazoak eduki ditugu, eta ikusi dugu parte hasi garenetik hartzen auzo batzarretan, gure eskaerak udaletxeen entzunen direla. Eta oso pozik gauz aurten, 2016ko aurrekontuetan kontutan hartu direla gure eskaerak eta sartu direla aurrekontu horretan, eta berez obrak, hobekuntzak aurrera joango dira. Gu egongo gara horretan, gainen egongo gara, jarraituko dugu parte hartzen auzolanetan, eta saiatuko gara hori dana aurrera eramaten.